Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi eta ongietorriak Xaloa telebistara, egun ez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Martxoak 24 dugu gaurkoan, ostirala. Arratsalde on zuri ere, Maria. Arratsalde on, Larraitz. Zer moduz hasi duzu ia asteburua, ezta? Hori da, asteko azken eguna, gustora egia esan, hotza, hemen Berriozar inguruan, baina gustora ere, asteburua heltzeko irrikitan gaudelako. Zaguraldi dugu asteburuan? Nahiko txarra dator biharko, bai, temperaturen jaitsiera, euri kontuak, agian izotza ere, baina... Bueno, beste plan batzuk egingo ditugu, ezta? Noski bai. Ohituratuak gaude gainera. Beraz, konta iguzu gaurkoan ze elkarrizketa dugun, arazo batengatik bakar batekin geratu gara, baina oso interesgarria, beraz gustora ere horrekin. Bai, hori da, gaurkoan Lucio Tabarra etorriko zaigu, banatu taldeko kidea da bera, eta lan banaketaren inguruan Nafarroako parlamentuan proiektu bat aurkeztu egin zuten, eta egia esan hausnartzeko denbora asko emanen dugu. Oso interesgarria baita kontatu dugu. Oso ongi. Elkarrizketa eta gero kiriketan atala eukiko dugu, beran ospatutako Nafarroako bertso txapelketako finaula aurrekoetako bat ikusteko aukera gaur Xaloan. Goazen saioari hasiera ematera efemeride batzuekin. 1882 urteko martxoaren 24an Robert Kochek Mycobacterium tuberculosis irudian daukaguna aurkitu zuen tuberkulosia sortzen duen bakterioa. Gaur bezalako egunean 2010 urtean Euskaltzaindiak hiztegi batua eta lexikoaren behatokia interneten kontsultagai jarri zituen lehenengo aldiz. 2015 urteko martxoaren 24an Herman Winsen 9-5-2 hegaldiak 154 bidaiari, 2 pilotu eta 4 laguntzaile zeramatzala Alpeetan istripua izan eta eskifaia osoa hil zen. Gerora ikerketen arabera, Andreas Lubitz alemaniar kopilotuak bere buruaz beste egiteko asmoz nahita eragindako istripua izan zela argitu zen. Goazen eguneko lerroburu nagusiak aztertzera Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsalde on Maria, arratsalde on Larraitz, hauexe dira gaurko ortziral honek utzizkigun lerroburu nagusiak. Ortzilan honetako albisteekin hasteko Iruñan milaka ikaslek greba egin dute Lomceren aurka hezkuntza sistema propio aldarrikatzeko. Ikasle greba arrakastatsua izan dela esan du ikasle abertzaleak taldeak. Iruñako udalak etaren biktimen omenezko plakak jartzeko aurre akordioa lortu du. EH Bilduk, gero Abaik, Arantzadik, Ezkerrak eta PSNek lortu dute plaka jartzeko adostasuna. UPNek ordea bestelako testu bat aurkeztu du. Nafarroako gobernuak 10 milioi euro inguru bideratuko ditu bigarren ekintzaile planean aurreikusitako ekintzak finantzatzeko. Eta aurrera jarraituz albisteekin azken txanpan sartua dago Nafarroako 43. bertsolari txapelketa. Asteburuan agoitzen izanen den saioan erabakiko da Iruñeko Anaitasuna kiroldegiko finalean ariko diren 8 bertsolarien izenak. Eta Iruñeko udalakin jarraituz, Iruñeko udaleko etxerik gabeko pertsonak hartatzeko zentroak 1894 lagun hartatu ditu 2016 urtean. Eta zinegoak LGTB zinema jaialdia Iruñara iritsi da. Eta albisteekin bukatzeko osasuna hizpide gaurkoan ere. Taldearen estatutuak berritzeko ezohiko batzarrean Zabaltzak jakinarazi du hauteskundeak egingo dituztela agintaldea bukatu aurretik. Eta Aitziberrekin eguneko lerroburu nagusiak aztertu eta gero, goazen orain egunkarietako azalekin, ez da Larraitz? Hori da, uste dut gaurkoan azal guztietako protagonista nagusia osasuna izanen dela, Diarioen Navarra egunkariari dagokionez, lerroburu nagusien eta argazki handi batez lagunduta, Zabaltzaren esku hartzearen bidez, hauteskunde deialdia egin du sorpresaz.
Prozesua datorren astean hasiko da eta hauteskundeak denboraldi bukaeran eginen dituzte, juntak bere dimisioa hala ere aztertu eginen du. Argazkian Zabalza ageri zaigu estatutuen erreforma bozkatzen. Hori gaurko lerroburu nagusi eta argazki nagusiari dagokionez, beste lerroburu txikiago batean, ekonomia kontuak, Nafarroako Volkswagenek 2016a 74,5 milioiko etekinekin itxi zuen. Kopuru hau errekorra izan da gainera. Alemania, Italia, Frantzia eta Turkia dira merkatalgune garrantzitsuenak ekoizpenari dagokionez. Eta bukatzeko beste bi albiste, batetik udaltzain talde batek eskratzea egin dio Asiron alkateari eta bukatzeko sindikatuek behatzez nagusiak izendatzeari uzteko eskatu diote. Antzeko kontuak gaurko Diario de Notiziasen azalean, Goikaldeko lerroburu handi horretan, Zabalzaren batzordeak bere sinesgarritasun falta onartu eta hauteskundeak aurreratu ditu. Ogasun forala, klubak Basilebiki egindako zalantzazko ordainketak ikertzen ari da, eta irudian hortxe daukagu argazki handi horretan Luis Zabalza atzo egindako batzarra eta gero hoteletik ateratzen. Batzarran egindako galderak saihestu zituen Zabalzak bere hitzetan berdin diolako zer esaten duten. Zabalzak Basilebiken zorra klubaren fondoekin ez zuela ordaindu esan du Osasunak. Eta honekin lotuta ere bai, estatutu berriek 96%ak onartuak klubaren gardentasunari eta kontrolari ateak irekiko dizkiote. Berri gehiago gaurko azalaren eskuinaldean, Volkswagen Nafarroak bere historiaren emaitzarik hoberenak lortu ditu 2016. urtean. Desarmatzearen inguruko berria ere gaurko azalean, frantziar partiduek Le Pen izan ezik desarmatzearen alde agertu dira eta bukatzeko Londreseko erasoaren harira Estatu Islamikoko Britaniarra Londreseko erasoaren egilea. Eta bestelako gaia gaurko gara egunkariko azalean, lerroburu nagusian barrenetxearen forense tratua munduko mediku elkartean ikertzen ari da. Guardia Zibilen defentsa Juan Miguel Monge Auzitegi Nazionaleko forensean oinarritu zen eta kasu honek etika falta larriagatik espedientea irekita dauka. Gaurko argazki nagusian, greba dugu protagonista nagusi, milaka ikasle kalera, hezkuntza sistema iraultzeko. Ikasle abertzaleakek deitutako greban mobilizazio jendetsuak izan ziren hiriburu guztietan, argazkian Gasteizeko Andre Maria Zuriaren plazako manifestazioa ikusi dezakegu. Eta bukatzeko goiko aldeko albiste batekin utziko dugu gara egunkaria, goiko partean hortxe argazkitxo bat ageri zaigu, jendetza Maginesen agurrean derrin izan zen eta hilkutxa eraman zutenen artean Otegi eta Aiartza izan ziren. Jarrai dezagun berria egunkariaren azalarekin, Goikaldeko irudian bakearen artisauak aniztu dira. Euskal Herriak bortizkeriarik gabeko etorkizun demokratiko bat izan dezan, etaren armagabetzean laguntzeko prest agertu dira bakearen artisau berriak. Apirilaren 8an Baionara joatera dei egin dute eta beraien hitzetan milaka izango gara. Bekaldeko irudian ikasleek planto, Lomceren eta Heziberri 2020 planaren aurkako greba egin zuten atzo. Ikasleek eta hezkuntza sistema propioa behar dutela aldarrikatu ere. Antolatzaileen arabera 17.000 lagunek bat egin dute protestetan. Eta kontu gehiago ere baditugu gaurko azalean, Arian atalean adibidez Nekane Txapartegi Espainiara estraditatzea onartu du Suitzak, Suitzako justiziak ez ditu ontzat jo Euskal presoaren salaketak. Eta bukatzeko ikusi ezagun zenelako azala ekarri diguten gaurkoan Euskal Herri Irratiko lagunek, lehenik eta behin politika kontuak ikurrina gobernuaren balkoian jarriko ez duela esan du Barkosek eta argazki bat ere jarri digute, eta bestalde musika kontuak Berri Txarrak taldeak single berria estreinatuko du apirilaren 22an.
Kontu gehiago gaurko agerkarian, alde batetik ETAren biktimen omenezko plakak jartzeko aurreakordioa Iruñean, eta bukatzeko asteburu honi begira bertso kontuak berriro ere Agoitzen jokatuko da igande honetan Nafarroako bertsolari txapelketako azkeneko final laurdena. Eta egunero bezalaxe gaurko gure agendan, gaurko arratsalderako eta asteburuari begirako proposamen batzuk. Irakurketa inklusiborako animazio tailerra, arriba las manos que vamos a dar un aplauso izeneko tailerra gaur martxoaren 24 ostiralarekin arratsaldeko 6etan San Francisco liburutegian. Bertan arituko dira Letizia Solanas, Marisol Arquez eta Nines Cárceles irakasleak. Aurrentzako argazki tailerra gaur ostirala arratsaldeko 6etatik 7:30 Iturramako Zibiboxean. 8 eta 14 urte bitarteko ume eta gazteei zuzendua irakaslea Elena Borrego Joldi argazkilaria izanen da. Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren kontzertu zikloaren barne gaur kontzertua eskainiko dute arratsaldeko 8etan Baluarten. Antoni Witt izango da zuzendaria, Lukas Geniusas pianojolea eta Tchaikovskiren eta Rachmaninoven lanak interpretatuko dituzte. Eta gaur gauean bi kontzertu eskainiko ditu Central Cafe Antzokiak, Lee Scratch Perry eta Sustraian Review taldeak bertan arituko dira arratsaldeko 8:30 aurrera. Asian Da Foundation taldearen sound system Totem aretoan gaur izanen da Totem aretoan Atarrabian ate irekiera gaueko 10etan kontzertuaren hasiera gaueko 11etan. Eta erakusketa ugari gure inguruan hoietako bat Gaztediaren etxean eskaintzen duten Kurioseando erakusketa Atena Fundazioak antolatua martxoaren 31 arte ikusgai egonen da bertan, astelenetik ostiralera 6etatik 8:30 eta larunbatetan goizez bakarrik eguerdiko 12etatik ordu 2etara. Beste bi erakusketa ikusgai Kondestable Jauregiko Zibiboxean, Iruña infografikoa lehenengoa eta Mankomunitate infografikoa bestea apirilaren lehen arte ikusgai. Kronika eta oroimena Pako Okainaren erakusketa maiatzaren lehen arte egonen da Zitadelako Mistoen pabilloiko lehen solairuan. Eta Zurine Koronadoren pintura erakusketa Instantes izenpean martxoaren 30 arte Arrosadiako Zibiboxean. Antzerkia In Extremis konpainiaren eskutik Medida por Medida izeneko antzezlana eskainiko digute bihar bertan larunbata martxoaren 25 arratsaldeko 8etan Burlatako Kulturretxean. Jarrai dezagun aurrera Larraitzekin gure udalerrietako albisteak aztertzen. Martxoak 24 dugu gaurkoan ostirale, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, Eidabe konpainiak baserrian amets aurrentzako antzezlana tauleratuko du larunbatean Iturramako Zibiboxean. Antzezlanak elikagaien jatorria erakutsi nahi du eta aurrak ohartarazi bertako eta sasoiko gaiak jateko garrantziaz. Bestelako kontuekin aurrera jarraituz, 1834 lagunek erabili dituzte Iruñeko udaleko etxerik gabeko pertsonak artatzeko zentroaren zerbitzuak eta programak. 18 eta 24 urte arteko erabiltzaileen igoera antzeman da, erroldatuen 9,9% suposatzen dute eta kaleko harta jasotzen dutenen 8%. Bestalde, Iruñeko udalak tximistak gelditzeko tramankuluak jarriko ditu, horrela hiritarren segurtasuna bermatuko da. 81.750 euro banatuko ditu Iruñeko udalak Sanferminetako peinentzat. Sanferminetan jaietan ekitaliak antolatzeko izanen da diru hau. Eta bestalde, kultura kontuekin aurrera jarraituz, La Zanja antzerki obra gaur izanen da Gazteriaren etxean, Alboan eta Seik antolatutako antzezlana gaueko 9etan izango da.
Eta bestalde, Madrileko aurreskolak eraikiko dituzten arkitektu taldeak Iruña bisitatuko du asteburu honetan, Printzearen Harresi eta Hello Buztintxuri eskoletan egonen dira besteak beste. Eta bukatzeko, udaleko bozeramaileen batzordeak Londreseko atentatua gaitzesten duen adierazpena egin du. Municipio Sozial Igualdad jardunaldietan parte hartuko du Iruñak A Coruñan ospatzen ari diren ekitaldi horretan, eraso sexisten aurkako kanpaina aurkeztuko du Laura Berro zinegotziak. Iruña alde batera utzita joan gaitezen Atarrabia aldera ostiralero bezala lehenik eta behin, Udaberriko Gazte Bizi Plus aisialdi programari dagokionez, ostiraletan izanen da arratsaldeko 7:00 9:00 Gaztelekuan, hasiera apirilak 28 izanen du eta bukaera ekainak 9 izen emateko aukera, martxoaren 27 apirilaren 12 izanen duzue Gaztelekuan. Eta bestalde, nire burua zaintzen tailerrak, norbere buruaren jabe izatea zaintzea eta ezagutzea, edozein emakumek izen eman dezake 012 telefonora deituz, martxoaren 22tik apirilaren 10 eta doakoa izango da tailerra. Diru laguntza baten deialdiarekin aurrera jarraituz, Atarrabiako haur lehen eta bigarren hezkuntzako ikastetxeetako ikasleen aita amen elkarteentzako diru laguntza izango da, eskaerak aurkezteko epea 2017ko apirilaren 26an bukatuko da. Eta bestelako deialdi batekin aurrera jarraituz, izengaien zerrenda bat osatzeko Amalur aurreskolan aurrezitzailearen lanpostuan aldi baterako kontratazioaren bidez, aritzeko eskabideak aurkezteko epea 15 egun naturalekoa izanen da deialdi hau Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunetik aurrera. Eta bukatzeko Atarrabia alde batera utzita joan gaitezen Zizur Nagusi aldera, Ramon Esparza plazan kokatutako udal eraikinean obrak egin behar dituzte, eskabideak apirilaren 3 baino lehenago aurkeztu behar dira. Eta bestalde, asteburu honetan hitzordu berezia daukate Zizur Nagusian, izan ere festen daten aldaketaren gaineko herri galdeketa egingo da, martxoaren 23an, 24an eta 25an. Eta bukatzeko, idazki honen bidez 2017 urteari dagokioen ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zerga eta pasabide tasa ordaintzeko epea irekita dagoela jakinarazi nahi dizuegu, aipatutako epea 2017ko apirilaren 6an bukatuko da. Kultura kontuekin aurrera eginen dugu oraingoan, Patxi Teietxea hizkuntza eskolako 11. kultura astaren inguruan mintzatuko zaigu. Kaixo egunon, ni Patxi Teietxea naiz, Iruñeko hizkuntza eskolako zuzendari ordea naiz. Eta, hizkuntza eskola honetan urte dexente daramatzat hemen lanean, eta Euskara departamentuko irakaslea naiz. Gure eskola nahiko ezaguna da Nafarro osoan, jende uniz pasatu da hemendik, azterketak egitera etorri dire, haunitz, libre moduan, eta beste batzuk aldiz klaseetara ere etortzen dira. Gu batxugu 4.000 eta 500 ikasle, gehienak ingles departamentuan ditugu, ondoren Euskara departamentuan, frantses departamentuan, aleman departamentuan eta bukatzeko italiera departamentuan. 5 hizkuntza ofizial hoietaz gain, beste hizkuntza batzuk ere irakasten ditu modu ez ofizialean. Hizkuntza horiek japoniera, txinera eta atzerritarrentzako espainiera dira. 11. Euskal Kultur Aste honetan, 11. edizioa da, 11 urtez egiten duguna hemen Iruñeko hizkuntza eskolan, gaur asteartea da, eta gaur arratsaleko 7 dokumental polit bat izanen dugu, Gutik Zura izenekoa. Mari Jose Barriola etorriko da Leitzarra, eta esplikatuko digu zergatik egin duen dokumental hori, zer kontatzen duen, eta ondoren dokumentala ikusiko dugu. Dokumental ederra, zurari buruzkoa, egurrari buruzkoa, kontatzen duena zeinen
garrantzi handia izan duen Euskal Herrian zurak eta egurrak, eta nola Euskal Herria zurik gabe, egurrik gabe, elitzeke izanen gaurko Euskal Herria. Benetan dokumental gomendagarria eozeinek ikusteko. Hori izanen da gaur hemen hizkuntza eskolako kaldereria karrikako aretoan arratsaleko 7. Hori gaur, bino bihar ere badira, bihar eta etzi badira ekitaldiak hemen eskolan. Bihar arratsaleko 7 izanen ditugu Mikel Marquez eta Eñaute Elorrieta, eta beren Baga, Biga, Iga proiektua aurkeztuko digute. Proiektu horretan, euskal musikaren historia egiten dute, eta kontatzeaz gain, baita zenbait abesti eman ere eta jo ere eginen dituzte biharkoan. Eta bukatzeko, ostegunakin, martxoaren 23an, gaizki moldatzen dira poesia eta musika emanaldia izanen dugu, Inigo Astiz, Oier Aldekoa eta Gari abeslarien parte hartzearekin. Eta jarduera horrekin, arratsaldeko 7 izanen den jarduera horrekin, bukaera emanen diogu 11. kultur aste honi. Kultur aste hau guk gainera banatzen dugun esku horrien esaten dugu opari bat dela. Opari bat da. Eskolak ikasleei egiten dien oparia. Zergatik egiten die eskolak opari hau ikasleei? Ikasleak oso jatorren direlakoz, euskara ikasi nahi dutelakoz eta ikasten ahalegintzen direlakoz. Eta ikasle finak izateagatik, guk opari egiten diegu kultura este bat antolatuz, euskal kulturarekin goza dezaten, eta kulturaren bidez ere euskararen xarma nolabait bizi dezaten. Haunitze galdetzen dute zergatik kultura aste bat, zergatik 11. kultura astea. Hizkuntzak ikasteko behar delakoz askotan hizkuntza ikasteaz gain kultura ere ikastea. Kultura eta hizkuntza ezin dire bereiztu. Eta norbaitek euskara ikasi nahi baldin badu, musikaren bidez ikasten aldu, dokumentalen bidez ikasten aldu, euskal tradizioekin ikasten aldu. Eta kulturgintza, euskalgintzan eta euskararen irakaskuntzan gaitz garrantzitsua da. Eta nik uste dut gainera etorkizunean gero eta gehiago landu beharko dela kultura, landu beharko direla proiektuak, landu beharko direla beste modu batzuk ikasteko. Sobera modu akademizistan irakatsi baitugu orain arte. Askotan filologiatik hurbilago zegoen irakaskuntza benetako komunikaziotik eta benetako hizkuntza ikaste natural batetik. Horregatik kulturgintza, horregatik kultura astea, musikaren bidez, antzerkiaren bidez, hitzaldien bidez ikasi bai daiteke, ez? Adibidez, atzokoan Xamar izan duzen hemen bere liburua, etxea, esplikatuz. Eta ez dakizu ze gustora aditzen zuen jendeak esplikatzen zuenean gure abizenak itxeen izenetatik etortzen direla unitz, itxeak nolakoak ziren lehen Euskal Herrian, nola ziren lantegi, nola ziren asko eta asko sagardotegi, eta jendeak aluzinatzen zuen, ikasten zuen unitzez ikusita etxeak nolakoak ziren, ez? Esan bezala, kulturgintza gure nortasunaren bidezera unitz ikasten da hizkuntza. Iruñeko hizkuntza eskola nik uste dut oso osasuntsu dagoela. Beteko txugu laster 30 urte, eta egia esan pozik gaude. Klientiak nahi adina eta gehiago. Bestaldetikan irakasleen aldetik uste dut gero eta sistema egokiagoak eta praktikoagoak eta ez dakit nola esan, gaurkotuagoak ditugu irakasteko. Azterketak gero eta landuago, gero eta estandarizatuago ditugu. Gero eta lan gehiago egiten dugu modu zientifikoagoan lan egiteko. Beraz, ni haitz pozik nago, ikusita nola egiten dugun lan orain, nola irakasten dugun orain, nola egiten ditugun azterketak, nola
balidatzen ditugun, nola estandarizatzen ditugun, eta nola neurtzen duten gero eta gehiago, azterketek benetan neurtu behar dutena. Beraz, alde horretatik pozik. Jendearen aldetik ere, hemen jende faltarik ez da. Jende haunitz dugu matrikulatua modu ofizialean, lehentxeago aiztin esan diztet 4.500 bat ditugula, ofizialak, ikasle ofizialak, eta libre moduan ere bakarrik azterketa egitera etortzen direnak, kasik 2.600, 2.700 ikasle dira. Beraz, ez dugu aspertzeko betarik eta lan desente badugu. Pozik, gainera bestalde ikusita ze kliente da, ze jende klase etortzen den honea. Honea, jende heldua etortzen da. Honea etortzen dena ez da etortzen behartuta. Beraz, hori gauza handia da. Motibatuta etortzen dena, da benetan ikasle zoragarri bat. Etortzen zaizuna nahi dulakoz. Ez esan diotelako etor behar dula. Eta horrekin, benetan olako ikaslegoarekin, ederra da irakastea eta ederra da zure lana horretan ematea. Are gehiago gainera, baldin badira euskara ikasi nahi dutenak, nire kasu partikularrean, ez da? Ni ezin ez kexatu, ni naiz persona bat suertea handia duena. Euskara irakasle eta gainera ikasle helduekin, ikasi nahi dutenekin. Beraz, esan dezagun nerea txollo ederra dela eta hitz pozik nagoela langintza honetan. Eta ni bezala, hemengo 3 irakasle guziak. Kultura kontuak alde batera utzita, aurrera eginen dugu eguraldiarekin. Martxoak 24 ostirala, Nafarroarekin hasita egunaren hasieran hotz egingo du, gero epeltzera joko du eguzkiari esker eta temperatura maksimoak 12 eta 14 gradu ingurukoak izango dira Nafarroan. Arratsaldean goibeltzera egingo du eta zerua estalita geratuko da. Han-hemenka zaparradak bota ditzake orduan, baina euri gehien gauerako espero dugu. Elurkota 1000 metro inguruan egongo da gaurkoan. Goizotza Iruñ herrian arratsaldean eta gauean hodeitsu egongo da eta egunaren amaieran batez ere euria egingo du. Haizea hego-ekialdetik ipar haizera aldatuko da arratsaldean, temperaturan ez da aldaketarik sumatuko, 13 gradutan kokatuz gaurko temperaturarik altuenak. Baztanaldean goiz eguzkitsua hodeien tarteekin, arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira eta zaparradak botako ditu han-hemenka. Gauean giroa okertu egingo da berriro ere, zerua estali egingo da eta euria eginen du. Hego-ekialdeko haizea, arratsaldean ipar ekialdera aldatuko dena eta temperatura berdintsuak, altuenak 11 gradutan kokatuz. Biharko egunari begira egun goibela Iruña inguruan, euria sarri egingo du eta gauean atertuz joango da. Temperaturetan minimoek gora, maksimoak pitxin bat behera. Egun goibela baita baztanaldean ere biharkoa, euria egingo du egunaren lehenengo partean barra-barra, gauean atertzera egingo du eta temperatura minimoak nabarmen igoko dira, maksimoak gutxi jaisten diren bitartean. Goazen jarraian elkarrizketen tartera, gaurkoan oso proiektu interesgarria, ezta? Hori da, Maria. Gaurkoan lan banaketaren inguruan hitz eginen dugu, banatu taldeko kide batekin, Lucio Tabarre izanen dugu, izan ere Nafarroako Parlamentuan lan banaketaren inguruko proiektu bat aurkeztu egin dute, gainera nahiko ongi ikusia izan dena, harrera ona egin diete, eta oso interesgarria kontatu digun guztia, Lucio. Beraz, aurrera eramango dute proiektua. Bai, momentuz bai. Gainera denak ados jarri egin ziren, nahiko zaila izaten den kontua izaten da, hori da. Beraz, proposamen ona izanen da. Oso, ongi elkarrizketa eta gero gaurkoan kiriketan atalean bertso kontuak, Nafarroako bertso txapelketako final aurrekoetako bat, beran ospatutakoa gaur xaloan ikusteko aukera edukiko duzu.